Ikerketa eta garapeneko gastua dakigunez edozein herrialderen etorkizunerako ekipamendu teknologikoaren funtsezko erreferentzia bat da. Hasteko zera esan behar dugu, ikerketa eta garapenean azken hamarkadan Bizkaian eman diren aurrerapausoak inportanteak izan dira. Bilakaera hori ikusiko dugunez Euskal Autonomia Erkidegoaren bilakaeraren antzekoa izan da, edo antzeko proportzioetan egin da, ezta? Hiru lurraldeen bilakaera positiboa izan da Euskal Autonomia Erkidegoan, Bizkaian esan dugunez, bataz bestekoan kokatu da, Araba bataz besteko horren azpitik, eta Gipuzkoan modu nabarmenean horren gainetik. Bizkaiaren egitura ekonomikoa askoz indar txikiagoa dute industria sektoreko enpresa txiki eta ertainek. Eta hor kokatzen ari da batez ere momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko ahalegin teknologiko nagusiena. Euskal Autonomia Erkidegoarekin batera, azken hamarkadetan aldagai honen bilakaeraz, Bizkaian egin den interpretazio baikorra zuzen loturi dago Espainian ikerketa eta garapenean Espainian ikerketa eta garapenak izan duen ibilbidearekin. Eta garapen hau, Espainian ahulagoa izan da, ezta? Espainiaren bataz besteko ibilbidea motelaren aurrean, baikorragoa izan da zalantzarik gabe Euskal Autonomia Erkidegoarena eta berarekin batera Bizkaiarena. Hala ere, horren baikorrak ez diren erreferentzia bi hartu behar ditugu kontuan. Alde batetik, krisialdia lehertu zanetik, ikerketa eta garapenaren aleginean gertatu den geldialdi nabaria, eta bestalde batetik atzerrira begira Bizkaiak duen ekipamentu teknologikoaren maila eta ikerketa eta garapenean egindako alegin nabarmen eskasa. Egiaz, krisia lehertu arte zegoen goranzko joera modu nabarmenean gelditu eginda. 2008tik aurrera Bizkaiko kasuan, ikerketa eta garapenean egindako alegina barne produktu gordinaren 1,8% inguruan kokatu da, ezta? Horren ondorioz, Bizkaia aurreko urteetan Europar Batasunaren bataz bestekotik oso hurbil kokatzera heldu zen, eta orain ez da gai izan Europar Batasuneko bataz besteko hori gainditzeko. Bestalde, Europar Batasunaren kontzeptua guztiz mitifikatuta dago, ezta? Gure gizartearen aurrean Europar Batasunaren bataz bestekoaren auspitik gaudela esateak ez da harritzeko kontua. Baina tamalez, Europar Batasunaren egoera teknologikoa eta ikerketa eta garapenen egindako ahaleginen aldetik ez da bat ere egokia. Hobe esan da, nahiko kezkagarria da Europaren industriarako. Eta bestaldetik Bizkaiarentzat erreferentzia izan behar diren lurraldeak ez dira ez Espainia eta ez Europar Batasuna orokorrean. Benetan, adierazgarriak diren erreferentziak askoz altuagoa daude, eta tamalez argi eta garbi adierazten dute Bizkaiaren ahalegin teknologikoa oso eskasa izan dela. Horren arrazoia, Bizkaiko lurraldean neurria da, ezta? Lurralde industriala da eta erregio moduan lurralde txikia. Beraz, industriaren konzentrazioak Bizkaian behar duen ahalegin teknologikoa neurriaren aldetik antzekoak diren lurraldeekin alderatu behar da. Eta Espainia eta Europar Batasunan lurralde industrialak badaude, baina baita ere nekazaritzak eta nekazaritzan eta zerbitzuen oinarritutako lurraldeak ere. Eta Bizkaiaren ahalegin teknologikoa ez da Espainia edo Europar Batasunarekin alderatu behar orokorrean, baizik eta neurri aldetik eta pisu industrialen aldetik antzekoak diren lurralde edo erregioekin.